Children of Africa elkarteak jarritako postua da. Children of Africa Keniako zenbait lurraldetan hezkuntza eta osasun arloan batez ere zeuden beharrak pixka bat bermatzeko hasi zen elkartea izan zen. Eta orain ere proiektu horietaz gain, hezkuntza eta osasun proiektuetaz gain, haien autonomia pixka bat, bultzadakada bat emateko proiektuak aurrera eramaten dira. Eta postuan bertan hango zenbait emakumez osatutako taldeek egindako hainbat produktu salatzen ditugu. Haiek bakarrik janaria lortu ahal izateko eta haien bizitza aurrera eraman ahal izateko gehien bat. Bertan dugun postua, Anasen postua da. Anas Sahararen aldeko Nafar elkartea da. Eta elkarte hau sortu zen batez ere Saharar herriak duela 43 urtetik hona bizitzen duen egoeraren berri pixka bat emateko, haien egoera zein den aldarrikatzeko. Eta haien proiektu nagusia, Oporrak Bakean izeneko proiektua da. Proiektu honen bidez, hango haurrak hona etortzen dira udako 2 hilabetetan, hemen ditugun aukerak bizi ahal izateko eta osasuntsu hezi ahal izateko 2 hilabete hauetan. Osasun gero medikoaren gana joan ahal izateko, dentistaren gana, eta udan han urtean zehar ez dituzten bizi baldintzak pixka bat kubritzeko.
Gabonak etorriko dira, taiekin urte berria. Denok gabiltza alai kantari, gabonak etorriko baitira. Gabonak etorriko dira, taiekin urte berria. Denok gabiltza alai kantari, gabonak etorriko baitira. Laizter izango dira gabonak, denok alaituko gara. Papa Noel olentzero eta erregeen opariak. Onak asoko du opari bat, gaiztoak berriz ikatza. Oiturak alaxe dio behintzat, naizta ez bete askotan. Gabonak etorriko dira, taiekin urte berria. Denok gabiltza alai kantari, gabonak etorriko baitira. Gutazale amorratuari, aramazeharo berriak, kalean lo egiten duenari, lo egiteko konpainia. Atxiloturik daudenei, kateta esku burdinak, nagusikeriaz plaidenari, fondo erreserbatuak. Gabonak etorriko dira, taiekin urte berria. Denok gabiltza alai kantari, gabonak etorriko baitira. Arrantzalero batzuei, sare pelagikoak, gosez hiltzen ari direnei, arrain arrasustelak. Paradisuaren zaidaudenei, hautsez eindako ametsak, itxaso zeru eta ibaiei, kolore eta usai berriak. Gabonak etorriko dira, taiekin urte berria. Denok gabiltza alai kantari, oraindik gabonak ez baitira. Gabonak etorriko dira, taiekin urte berria. Denok gabiltza alai kantari, oraindik gabonak ez baitira. Arratsaldeon, hemen Bareñoen gaude eta Bareñoen Gazte Asanbladatik urtero egiten dugu ekimen bat, dela truke azoka edo doako azoka ditzen diogu guk. Eta berez da, guk etxean ditugun arropa eta joku edo dauzkagun gauza guztiak, erabiltzen ez ditugun gauza guztiak hona ekartzea eta gure artean trukatzea, diru arazorik gabe. Eta ikusi dezakezunez, ari gara guztia jartzen. Berez hau ateratzen da, batez ere Gazte Asanbladak edo Bareño Gazteria lan egin dugun kontsumo aldetik nola autokontsumoa gizarte kapitalista honetan ez, kontsumoak dakarren ondorio guztiak
pixka bat ekiditeko, ez? Orduan, honen bitartez egin nahi dugu, justo eguberrietan ez, dagoen kontsumismo masibo hori, ekidin eta pixka bat herria egin gauza trukatzen, jendea ezagutzen eta beste urte batean hemen gaude atera dugun gauza guztiekin. Gero ere, aipatu behar dut gaztetxean dagoela, izaten dugula beti arropa, batez ere arropa, joku gutxi daude, baina oraindik. Eraman diteke edozer gauza, eta daukagu armariotxo batzuk, non gordetzen ditugun gauzak, eta jun zaitezke edozein momentuan irekita baldin badago, hartzera nahi duzuna eta ustera nahi duenak. Eta norbait behar baldin badu edo behar baldin badu etxetik zeozer atera eta bertan utzi, hor dauka aukera. Get